Ederki egin duten ez haien lana, orain suzia pizten ari dira. Eta orain bai, hasi dira 2018ko San Ferminek, Ibai Menuza eta Leirez Babaltzaren eskutik. Formulazio klasiko erabili dute Pamplonesei, Pamplonesa, Viva San Fermín, Gora San Fermín, esan txartatuko dute, Motuna Beitamar, Carloko, Gileek, ez dute metxa, padre bitu txoktaduan, agian dira, Sabinek, Okoiaren, Ikuinaren garraskurik ez, lehentzolainuko balkoen baiatu zaguna, bandera, koloreluna, zadarrena, eta maztenez, baina plan bai eta bazter askotan bai, alkateak, Joseba Siroianak zioen ezala, Ikurriña, arestian ere esan dugu, aldarrikapenez bete dela plaza, zait inoiz baino pankarta gehiago zabaltu dituzte, baina irudipen hori daukago, Nafarroako bandera erraldoia, Ikurriña erraldoia, Justizia ukaka zaharrak gazterera batuan dioen pankarta, altxasukoak askatu, orain presoak, no mais basque pensioners dioena, eta Nafarroaren independentzia aldarrikatzen duena. Horretaz den, beti bezala, nagusia zen, feistak ditu. Bai. Barkatu, Barkatu. Hau udaletxe plaza alda. Bai? Aizu? Udaletxe plaza dau? Nostez baiet! Eldu gara! Tomak ez manzana! Edo ez? Baina udaletxe plaza nik ustean zau ez daukala? Udaletxe plazan algaude? Eta nun gaude? Behi, asiron ordo! Aratx! Asiron! Ez, eskurdia! Ez hori, ez da asiron! Eskurdia! Ah, bale, eskurdia! Eta zertara etorri da eskurdia, honera, ba? Ba gure etxajua botatzera! Ez esan! Behi! Baina nun gauden oraindik ez dakit? Nun gaude? Oinez txokoan! Oinez txokoan! Gora Nafarro, oinez! Horre esan didate, edaten dela eta jaten dela primeran! De puta madre, más que el copón! Beno ba, nik udaletxe plazako txupinazoa galdu dudanez, hemengo txupinazoa ikusi nahi dut behintzat. Zueke bai! Botako dugu? Aurrera! Haupa!
sugerencia, no sé si se puede o no. Cualquier, dile.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.